Iep! Bazkaltzen azteko nezai altzabete? Gozie giltzen. Iro! Ize izango aiz, zeremonia honen maixu papera ingo una? Bai, jarten bazan bazterrein bai. Astondo atarren onduen. Nekau, astondo atarrak hemen dia! ¡Hombre, Ángel! Jo? Nik ere ikusi ditut. Handien hartu duzu. Zeuzen deko horrek. Lehenengo platera, mendiko, angulen, enxalada, epela. Iro, ok, zeati dia pasoko angulak? Gutxi daudelako? Hauren lekuetan, ugeri urtetan joek. Baina leku aurkitzea oso gatxau. Hemen ba, aurkitxo ditu. Bai? Horra daude? Bai. Orentzero portogako. Bai, hoixe. Osto asko dao, Bista hona gau. Begira horko hori zaundian, erea. Bai, hori politxe da. Oso politxe da nau. Bai. Ba, jaun Andreok, iritsi zaio pabiri pizza probatzeko ordua. Zutzeko bakarri jateko. No gomen, tío. Bai. Hemen zaudete. Bueno, urtero bezala hemen dira gabonak. Ze egun politiak, Azken momentuko konprak egin beharra, lagun eskutuaren oparia erabaki beharra, kotilloi zentzugabe hoiek, beti bestei tokatzen zaien eta sekula guri tokatzen zaigun loteria erosi beharra. Eta batez ere jan da berriz jan, urrengo eguna existituko espaliz bezala. Hoien patxua. Barkatu, Iro. Ba, Iro esan? Aztuta nola ba? Oantxe bertan hortaz izketan nintzen? Ikusleekin, zeinekin ba? Ba, bakarren badak gehatzen zaigu berendik. Bale ba, konforme? Oantxe arte. Lehen nahiko enpatxuik ez da, oain menu mikologiko bati aurre egin behar. Aso! Trabakua behekoa jatetxe fina, Mailabian dago. 1928an ireki zituen ateak. Eta dagoeneko 3. belaunaldia du sukaldea arduratzen dena. Bueno, zai izango etut. Barrura noa. Goziak gatzen hau baina. Bazkaltzen azteko nezai altzabete? Orduan goziak, gotzate? Gozie giltzen. Iro! Ize izango aiz, zeremonia honen maixu papera ingo una? Bai, jarten bazan bazterrein bai. Nu jarriko nau? Astondo atarren onduen. Nekau, astondo atarrak hemen dia! ¡Hombre, Ángel! Amen, gure zen. Kaixo? Oído ahí. Aibat, Iro! Eskerrik asko eta ongi etorri danoi. Bezkari mikologiko bat enbiu, Pierola bodegiaz, gustartuko dugu eta honegin danoi. Bueno, menu mikologikoarekin hasi aurretik, basotik pasea berko da, ezta? Gaur Etxezazi izeneko basora joango gara. Albinako eta Urrunagako urtegien artean kokatzen da, Legutio herritik oso gertu. Bertan, Aramaioko lagun batzukin egin dut hitzordua. Beira, hor daude. Zertan dabiltza?
perretxikoi argazkiak ateratzen. Egunon, kuadrilla. Egunon. Zelan, Ondo. Hementxe. Aramaioko gure gaurko perretxikolariak. Bai. Nola ditzen zarete? Ni Ander. Da zu txikitxo, nortzara? Hola, Juan. Dane Iker. Ni Erik, Eta gure argazkilaria? Eta ni nerea. Ze kuadrilla polita. Baina zertzabiltzate, perretxikoak biltzen edo argazkiak ateratzen. Danetik apur bat. Eta argazkiak zertarako, gero sare sozialetan zintzilikatzeko? Ez. jakitxeko segunetan hartu dozun, urrengo urtearako. Nola, azaldu hori? Urrengo urtean fetxa berdinen hartzeko, bai. Ara, beraz, argazkiak ateratzen dituzue jakiteko ze fetxatan hartu zenituzten. Hori da. Ze ideia ona. Iro, ze iruditzen? Argazkiak ateratzearen truko hau. Argazkiziek atara eta data jartzie ondo ikusten dut, baina aurretik apuntute espadeko zue ze baldintza klimatiko egon izan, nire ustez ez dugu balio. Alegia, aurretik zenbat egunaren indeuen eurize eta ze temperatura joendan perretxikue urten aurretik. Ze datorren urtien baldintza klimatiko horiek betetzen badira hilebete harinau ero hilebete geruago perretxikuek orduen urtengo dago. Eta ez argazkia ataratako datan. Ba, entzun diozue, irori, urrengorako. Eta perretxiko mota asko biltzen dituzue? Bueno, nik hainbeste ni onguak eta zehose gehiago baina danetaitik ez. Eta zuetako nor da, perretxikotaz gehien dakiena? Hombre, nerea eta Ander. Zuek zarete profesionalak. Profesionalak ez. Nik izen batzuk ez hau txitxuz, baina asko bez, Eta topatu duzuen perretxiko hau, zein da? Gau, piazul. Azul. Pia azula ona da, ezta? Gentiak ez dago hartzen, baina bai jateko ona da. Nik uste du Bizkaialdien da asko kartzen dago, Bizkaialdien bai. Bai. Orduan agian ohitura kontua da, ez? Nik uste bai. Bai. Ohitura eta digestio kontua. Izan ere, pertsonaren arabera, perretxiko honen digestioa errezagoa ala zailagoa izaten da. Txapela aragitsua eta zapore atseginekoa du. Eta urdin more kolorekoa da goitik behera. Perretxiko gehienak udazkenean agertzen diren arren, neguan eta udaberrian ere agertu izan da ziza hanka urdina. Bueno, argazkia atera bai, baina hartu ere, Hartu, bai. Xuban, zuk hartuko zu? Venga, Xuban, bai, aitatxok lagunduko dizu. Venga, txapeldun, hartu zuk bat. Niretako handixena. Hola, hori. Venga, indarrarekin. Apa, Juan. Oso ondo. Oio zelako handixena. Ze polita. Erakutsi niri, ber? Eta hori zuk jaten duzu? Bai. Ba, uste dut gehiago daudela, Geixo da, zara zen bada, Juan. Begiratu onda berba dauen gehiago, Ale, beste bat. Perretxikulari fina da dagoeneko, Besterik, Xuban? Importatu guzti, baina egongo dieu. Noski baietz, egongo dira aurrerago. Hala, guaze. Hain txikia izateko, perretxikotan potentzial handia du, Xubanek. Uste dut hiro txiki bat daukagula gure aurrean. Betxo, Juan, hainbeste ibili, azkenean topako perretxiko, ikusi duzu zen? Nik ere ikusi ditut. Begira, hemen daude. Etorri, Xuan. Arraro xamarra dio honeik. Zuk uste jateko diezela? Honek? Bai. Esti ez. Estie, ze haitxipa? Itxura txarra duki, ezta? Ja, Hauek ere zuk hartuko dituzu, Xuan? bai. Handien hartu duzu. Zin zein duko horrek. Ba! Ze, ordin txarra izango da, usain txarra badauko. Txartu usaintzen du? Utziko didazu usaintzen niri? Bai usain txarra. Zer ingo dugu, bota? Venga, bota! Baldakizue ze perretxiko den hori. Ez, idea ipez. Ba nik esango dizuet. Mitra marroia izena du perretxiko honek. Udaberritik udazkenera bitartean ateratzen da hosto zabal eta koniferoen basoetako ertzeetan. 10 zentimetro inguruko altuera izaten du, eta tolesturak ditu. Marroi horiska kolorekoa da. Eta Xuban, ondo egin duzu botatzen. Izan ere, mitra marroia ez da jangarria. Iker, askota joaten zara semearekin perretxikoetara? Bai, aloten nian, denbora larrei ez gaukau, baina bueno, fatenga, ez da Juan? Eta Xuban gustora joaten alda? Bai, guztetan jako, baina bueno, denbora gutxi, mendixan perretxikotan ez da zenian da zaie da. Pazientzia apur bat beharko da, ezta? Asko. Baina Xuban, ze gustora aitatxokin perretxikotan, ezta? Kontatuko didazu ze ekarri dizun olentzerok? Labaka luka. Ai, ba! Eta bobai hipopotamo bat jaten duena bola.
Baina ez da benetako hipopotamo bat, ez da? Ah, eskerrak. Eta hipopotamoak ez ditu perretxikoa jaten? Ez? Eta zuk? Zuk bai, Eta imaginatu olentzerok perretxiko pilo bat ekartzen dizkizula. Gustora? Ez, Bai, aitatxo, bai. Aitatxo oso gustora. Seguru baietz. Eta izue, gure astondo atarrei, ze ekarri die olentzerok? Ba, olentzerok ifinten duen zapatan, mandarin nebi. Mandarinik ez dutzu ifinten? Oin txalekoa eta erregaletan dutzute. Bai, eta ganera hemen letradunek eta erregaletan dutzie. Ba, kokodrilo. Oin ez dutzie. Seguruna, oingo olentzeroetan ez dutzola ekarri mandarineni. Gure txikite denporan, bai. Horretan niri ikarrizti zapatilek horrek gauekoak. Loiteko ez? Horrek erabiltekoak batzea. Etxerako zapatilek, guitu oso ondo. Niri mobile. Ze lenguaen oalako erabilten kendu justien, eta oin barri ekarri usti. Da benik izi biot erabilten, ez dakizelan izitute zelan amateu, Niri trikitizia guztain eta kotxean asko. Dekarri usti disko bi, atxineko trikitilere batena. Olentzerok? Txokolate garriko zen. Zure alabak eskribidukutzien olentzer hori. Bueno, Txuban, aspertu zara dagoeneko ez da? Joango gara etxera? Bai. Ala, ze ondo hor goian. Agur bikote, kantatu zerbait biderako? Abestuko gau, nubaki abesti bat, Saltu nazkaut, goizian, perretxikoak nintzeko asmo. Ba, Xuban eta Iker agurtu, eta trabakura egingo dugu buelta. Bazkari mikologikoa astera doa. Lehenengo platera, mendiko, angulen, ensalada epela. Bueno, lehenengo patelien janbiun perretxikue, kantarelu lustentzez, mendiko angulie. Ikusten dozue perretxiko nahiko elastikue, da nahiko fine dela. Aurkitzen da, perretxiko sasoien azkenerut urtetan dau, gure basuetan, baina beti pinudizetan. Eta nahiko leku hotzetan, odol gizen eta bedartzaren ganien. Honegin deizuela lehenengo perretxikuek. Eskerrik asko. Iro, ok, zeati dia basoko angulak? Gutxi daudelako? Ixe egite pentsetok. A ber. Ez egit. Zeati. Baliteke gizetiek gitxi deuselako eta fine diezelako. Ah, gutxi daudelako? Bai, gutxi. Baina, hauren lekuetan, ugeri urtetan joek. Baina leku aurkitzie oso gatxau. Mendiko angulek eta horrik izenak ikesi lehiz, bai horrik beste izenak esaten dozu zena zuk horrik ezin di, guk ezin dugu ikesi, Horri! Gure sasoian, gure edadean. Angula da esaten du, angulako moduko janike peskarik etxau. Angula da asko kobretan dugulako. Bestela? Ez, angulea la hostia. Nik esan da duke, bat amaino gehiago, kilo bi angula. Da Serena William bildozik ikuste erren, zehan hori dipurguza unioz joan gunetekela. Serena? Serena William, hori tenislarie. Iro, zema plater kartel ditu? Ba, 6 perretxiko klase ekarri joaz, osea, que 6 patel bai. 6 plater desberdin? Bueno, patela ez, baina perretxikoek 6 klase desberdin. Ni bazpare bokaio, etorri nahiz da horretik. Ez. Eta gozia bela izan. Egon lasai. Bai. Isidro, zu izan lantzea bene menu mikologiko batia, olako batia. Zer da, aurreneko aldia o bestela? Ez. Gaur aurreneko aldia? Bai, aurreneko aldea. Haze tankera hartzei oso hori. Azkerea gustukoa. Bai. Hasi ere gusture. Akabeak ere ikusikoa, Gustura hasi gara trabakuan, eta baita basoan ere. Irukote, zer moduz hasi dugu goiza? Ba, ondo. Freskoan zien, baina ondo. Eta momentuz perretxegoak zer moduz? Gutxi. Aizue, lehen Xubanek kontatu digu olentzirok ze ekarri dion. Zuei ze ekarri dizue? Nire ikatza. Enaiz ondo portauta. Seinale txarra orduan. Bai. Niri be, ekarri duz, zehaz ekarri duz. Bi liburuak. Irakurteko gehiago. Bueno, denetik pixkat. Perretxikoak koparituz gero ere gaizki ez? Ez, nona. Zue koparitu izan dituzue perretxikoak, noizbait? Bai, oparitu asko. Orduan urtean zehar olentzero izaten zarete pixkat. Bai. Egia esan eskertuko genioke olentzerori perretxiko mordo bat ekartzea orain, Ze fetxa hauetan, ja, gutxi. Fetxa hauetan,
Oso gutxi. Orain Gabonetan adibidez, basoko angula topa dezakegu, ezta? Bai, pagadietan ez dira ateatzen, pinua dagoen lekutan ateatzen dira, eta ateatzekotan hor ikusten dian pinu horreitan, baina... Sortea izan behar da aurkitzeko. Bai. Gerturatuko gara pinu dira, ea zerbait aurkitzen dugun? Bai. Irok esan digu topatzeko zailak direla. Baina gaur demostratuko diot nik ere topa ditzake dela. Hemen aurkitxo ditu. Bai? Horra aldaude? Bai. Olentzero portogako. Bai, hoixe. Hemen dauz. Ba, izu, Ander, ez dago batere erreza ikusteko. Ez dira zolan erresak ikusteko ez. Asko zenean erresak ikusten dira. Grupo handixak urteten dago lan... Hemen ikusten dalako ikusten pintera, dira, baina... nahiko samur orduan. Ander, eta baldakizu bere latinezko izena? Cantarellus? Lutense. Oso ondo! Espezie hau berantiarra da, eta leku askotan oso ugaria izaten da. Talde handitan ateratzen dira, koniferoetako leku ezeetako goroldio eta belarretan. Urre koloreko hankaluzea eta leuna du. Jangarri ona da eta Euskal Herrian oso estimatua da. Ba, angulak erosteko dirurik ez badaukagu, hemen ditugu. Bai, honek bintzat diru ipago biherrik ez. Garritxo hona eukibi da, Bai, ez da? Bai, asko makurtu bidata. Ale ba, makurtzera? Bai, makurtuko, Egia esan, olentzerok ez ezik, basoak ere opari ederrak egiten dizkigu. Bai, hori da honena basoan. Opari bastante. Eta gainera disfruta hau, batzen. Hoixe, besterik? Ba, ustot ez, nek bintzat bestik ez dut ikusten. Ba, tira, jarrai dezagun bilatzen. Ea basoak beste oparirik ematen digun. Bitartean, trabakun prest dugu urrengo platera. Onjoz betetako mikuite. Iro? Bueno, nik uste dut onguek ez duela biher aurkezlerik. Oin jango dugu munduko perretxikorik famatuena. Eta perretxiko munduen diktadoren bat badau, hori da Boletuse, ongue, honegin. Mikuita da atan gibela, eta... Seguru, ata horren gibela, honena baino hobeto daudela. Iro, eskerrak eman behar dizkiat. Nik aurten urdazkena pasaeten bezala, jatetxe batetik bestea. Hoi, sekula ez diet, hola pasan nik udazkena. Ik ondo paseukoan, baina ik eizkoa zen estorbuek eta perretxikoek zapaldut egeizkoan kaltie udazken lorea gehitzeko. Hori gau bakarretxak. Noi hastieran nuen. Noi hastieran, iragarki egin genunean, dola. Geri kasi nire. Espailo baz, kostala baina espailo baz. Zer esaltzen duten inbiria pasatzen? Zuek inizketan eta gero nik... Kozinerokin. Nautzako jana, honena gozoena, ezeko Andreak ifiniko. Hoi du gabe. Kaixo, tokaio, ze moz doaz? Ondo. Menu mikologikoa ondo? Ondo. Igaina oso perretxeko zali, izango daiz? Bai. Jateko garailean eta biltzeko garailean, bai? Denbora libre, hola, asia danean, bai, bueno, asko ezin dira, lan hain bertzeo, bertzu saioak eta barra. Gozatu itek? Bai, biltzea oso matxe dira. Hau mailabia denez, bai, hemengo esaldi ez tardan ez da. Zein da hemengo esaldia? Urritz eta ongue gure bado jatie, honen adok mendira jatie. Ondo pasa? Honen egela. Bai. Ba, peinak erakutsitako esaerari kasu eginez, basora joango gara. Hemen zeo zer badau. Bai, zeo zer badau hor. Zeo zer badau. Lengua de baka, bai. Gamusak. Azpi bizarrak, ezta? Bai. Argazkitxoa eta ditzet. Gure argazkilariak ez du aukerari galtzen. Ata. Oso politxe da zen horrek. Normalean hauek hilaran egoten dira, ezta? Bai, hilaran. Ja, zenbat ikasi dudan aurten Irorekin. Pardeia mogan da, hilaran ateatzen da. Bueno, Nerea, ba, lehenengo argazki atera, Bai. Ze jarri diozu, filtroren bat, Nerea? Ez. Filtro perretxiko. Perretxikoek ez dute patata esan behar. Beti ondo ateratzen dira. Baina hori politxe daz? Urrengo urtean gogoratuko zeate. Bai. Gabonetan azpibizarrak hartzen, hau marka.
Listo? Listo. Listo, hasingoa, hartzen. Argazki atera eta egurra. Hauek nola egingo zenituzkete sukaldean? Honek eurua bakarriko lan, filetiakin eta baina azpiko bizarrak kenduta, nik kendu iteotzat. Ni ere naiz oso bizartzalea ez. Batzuk zikatu iten daude, saltzaperretxiko bezala. Beste aukera bada. Aizu irukote, eta izan alduzue sustoren bat perretxikoekin? Intoxikazioren bat edo? Nik ez. Ni ez baina nire aita bai. Abai, Ze perretxikorekin? Ilarraka faltsuakin. Entoloma libium. Pardilla faltsuarekin? Bai. Jan eta laster, ospitalera. Ospitalera, Bai. Broma gutxi, Broma gutxi, ya lo creo. Bai, perretxiko arriskutsu da. Elgarrixia ez, baina geizki pasatzeko nahikoa. Faena galanta. Bai. Erik, zu? Gertuko esperientziaren bat? Ni bai, neuk. Zu zeu? Onguakin, bai. Abai? Kongelauta zauketen eta atagoten eta igole txarto zerrauta eta jan eta mainezen zan minutu bira Komunean. botaka eta... Alegia, etzegoela ondo kongelatuta. Ni hori pez dago, bestela ezin jaizen. Onguak. Eta ez hartzen nion beldurra edo nazka hartu? Bai, zati baten bai, baina gero ja pasau da. Joen zan, aztien ero zan habien, soziedaden batea ero joen ziren afaltzen eta hori onguek edo. Da horreko gunin danak txartoa eta itxurie arrautza ziela, itxurie. Arrautzak? Bai, ze berak zaten dago ongue ziela. Eta itxurie arrautzak hausen gaizki eta... Eta seguru hasieran dene kontxoengatik zela pentsatuko zutela. Danak perretxiko ikulpi, lehenko. Eta ez da harritzekoa. Perretxekoen euneko 0,00 bata bakarrik baita jangarria. Hau da, katalogatuta dauden 600.000 perretxekoetatik 600 bat bakarrik dira jateko onak. Hori bai, arrautzekin ere tentu zibili. Beraz kontuz ere arrautzekin. Bai. Arrautzekin kontuz. Arrautzekin argi. Bereziki kremailera igotzean bai. Tira, trabakun ere perretxikoak eta arrautzak nahazteko ordua iritsi da. Ea ze aurkezten digun gure Irok. Urritz nahaskia jango dugu. Iro? Urretxa, nik esango nuke gure betiko perretxikue. Baserretan gehien jandan perretxikue. Pagodietan eta aristietan hasten da, bakizue kolore desberdinek hartzen dauzena, marroie, berdie, horretik batzu eta leku batzuetan deitzen jako urdinek eta urretxak. Oso gozuen, nago esatutzu. Oide! Isidro, eman, eurra urretxak! Dios! Iro, lehenkoan haitu nin intoxikazio bat egon nuela beste erreguelto oitako batekin. Baina arrautzen gatik omentzan, hau preskoa izango aldia. Hori ini berba Imanolaz. Hori jefiaz, joa izukaldea. Ni autonomoa nau, ni ezin hau arriskatu, autonomoa nau. Ikaskaute hau, guai. Imanol, kaixo, sukaldaria ezta? Bueno, ardura duna. Bueno, Imanol, nionik duda txikia dakat. Lehenkoan enteatu nintzen kuadrilla oso bat intoxikatu zala, baina ez omentzen perretxekoengatik, arrautzengatik. Arrautza preskoak izango ezta? Bai, arrautza honek baserri batetik ekartzen dugu eta arrautza ederra dira. Bale, ja lasaio gehatzen naiz. Manol, nola okurritu zitzaizun menu mikologikoak antolatzen idea? Neue perretxeko salienok, eta behin basoan Irokin elkartu nintzen. Ara? Nik perretxekoak gutxi zautzen dituen, baina Irok erakutsi ostan perretxekoen mundu zabal bat. Eta hortik pentsatu genuen Baskari baten erakustea perretxeko. Oso idea ona. Eta komederea beteta dago. Errepikatzeko maun, no? Uste baietz. Bai, ezta? Ni etorri gona behintzat. Oso ondo, Angel. Bueno, lasaio gatzen naiz, Segi baskatzen. Bale. Barkatu, dana oso josua dago, oso. Bueno, Isidro. Hoy de que arre hoy. Dios. Venga, Prost. Alemanez, Prost. Prost! Claro, hau, aizkoakin Alemania jundako, baita! Earki pasatzen ari gara trabakuan. Gustu ematen du aldamenean horrelako lagunak izatea. Baina basora bueltatzeko unea da. Ander, Erik eta Nerea perretxikolari nekaezinak dira. Kontxo, amen, errotari. Errotaria? Bai. Txibatoa, ezta? Txibatoa. Eta horrek ze esan nahi du, Ander? Onjon bat urrian ibiliko dala. Hori da.
Perretxiko zale askok txibato izenez ezagutzen dute errotaria. Izan ere, askotan boletuz jangarri klasikoekin batera ateratzen da. Oso perretxiko arrunta da. Uda eta udazkenean ateratzen da. Belar artean, ostozabal desberdinen azpian. Jangarri ona da, baina kontuz ibili behar da. Izan ere, familia berekoak diren perretxiko pozoitsuekin nahastu daiteke. Ba, kuadrilla, ondo begiratzera! Posto asko dau, Bista hona daukau. Ordaz. Ikusi ditu nereak. Hemen dau bat. Hemen be bai. Beste bat. Osuz, asko daude. Beste bat hemen. Errotariak txibatazo ederra eman digu. Ba, kontuz, zapaldu gabe. Bai, ez du zapalduko. Ba, zaila daukazu, Ze, ez da bat ere terreno erreza hau, Ez da ondo ikusten. Horbel asko dao eta... Begira horko hori zaundia, nerea. Bai, hori politxe da. Hori. Onjo heldu ondoa. Ez, barkatu. Ondo heldu ontjoa. Oso politxe da nau. Bai, politxa benetan. Jo. Eta oso ondia gainera. Oso onjo. Hirukote, orain perretxekoen demoraldia bukatzen ari dela, ze mauzko demoraldia izan dela esango zenukete? Eskaxa. Txarra? Bai. Ez da beste urtetan besteko ona izan, baina, atea dia, egon dia lekuak bastante atea dana. Ba, igual motza hoi zen da, temporadie, baina urten da, baina urten dau. Motza baina ona. Bai, mazkenien ona. Eta zergatik izan da beste urte batzuk baino kaskarragoa? Ba, haiziak auro zikatu zabelako lurra. Ah? Bai. Orduan, egoaizea ez da perretxikoen laguna? Txarra da, egoizia. Aizia da batez betxarra. Eta ze izan da denboraldi hontan gehien hartu duzuena? Bai, ondo zuriak. Hemen batez be onjo zuri eitzen da geixen. Gero, temporadatxo baten gero baltza, egon da, Baltza bukatu zanien. Ni banaka batzuk hartu dut. Joen eta 5-6 hartu, gero urrengo gunean beste 5, 4. Eta zu, Kiro, ze balorazio egiten duzu? Aurtengo urtie, aspaldiko partez eta dudeibarik hemen gure padajien gorringuen urtia izen da. Kuletrue ero amanita cesarea. Zergaitik, termofilu edalako. Zer esan nahi dau termofilu edala? Beruen lagune. Eta aurten, uda, bero eta lehorra aukigendun. Eta irailien erdi aldera eurizia iban. Orduen, espero ez gendun lekuen be, gorringuek urten iban. Aurtengo perretxiko denboraldia batzuntzako ikaragarri ona izan da. Beste batzuntzako ordea, negargarria. Azken finean, perretxikoak ez dira ateatzen leku guztietan berdin, eta denok ez daukagu abilezia berbera hartzeko garailean. Keixo. Pokemon. Jo, bai. Malmo Pokemoniko. Bai, baten bat harrapatu dugu gaur. Zemuzko urte izan da aurtengoa Pokemonak harrapatzeko? Gogor dago, Bai? Gogor dago. Kontrario asko? Claro, eta onak. Gero eta gogorragoak. Oino? Eta perretxiko urtia zemuzkoa izan da? Aurtengo perretxiko temporada zemuzkoa iruzu zaizue? Zer dio, txinoen katuak? Ona ego txarra? Oso txarra, oso txarra. Bio naiz mendian, eta baso den. Ez dakit. Ona. Oso txarra. Oso txarra. Ez dakit nola juntan, baina uste oso zertzen dala, bai. Bai? Arrastega netzak moten. Arrastega. Horria ez nahi sartzen, Etzea, kara, zu hemen Pokemonak indabe, baina basoa juteko eta... Hotza eta etzea animatzen, ez da? Aitor, zure alabakin kafeatzen nahi naiz? Aurtengo temporada perretxikona zenbuzkoa izan da zutzako? Ona orduan. Lehen urtea jo nintzen, 60 kilo hartu nituen pila kriston temporada egon zan, mendila matezun ondartza, jentez beteta. 60 kilo? Joder. Sorian. Vale. Jateko kontun zemozko urti izan da. Jateko kontun. Temporada eharra izan da. Aurten, eskuntzatik oso gutxi atea da. Eta zeatik gotea? Euri gutxi intelako. Oso ondo, euri gutxi. Lehor xamarra zuten. Lehor xamarra, baina nik uste golpia jota daula. Golpia jota daula. Bueno, ba. Egualdilean. Egualdilean gatik. Seguro asko. Bueno. Baina ordu nona, ezta? Bale ba. Eskerrik asko. Badao jendia bate importatzaiola. Perretxiko mundua. Betzako oso temporada ona. Ez da junta. Netzako temporada erra izan da. Basora joan aurretik, ezin jakin perretxiko asko edo gutxi jasoko ditugun. Hori bai, modu bakarra dago perretxikoak biltzeko. Basora joatea. Bueno, etzen hain denboraldi txarra izango, gure irok bazkari mikologikorako jateko 6 perretxiko on ekarri baldin baditu.
Desiatzen dago jan behar dugun urrengo perretxekoa zein den jakiteko? Urrengo platerra, guk deitzen dio kuletro. Kuletro, kroketa. Bai, bueno, Amanita Cesarea, aurten izen da bere urtie, aspaldiko partez. Uda bero baten ondoren, iraileko auriz egin, urte ban sekulako perretxikotza. Da lehen aipatu bot boletuze diktadore bat dala, hau da perretxiko munduen perretxikorik onena. Hona egin dezazuela. Aurten kroketa urtia izan da. Kroketa urtia gure etxia. Bueno, astondo, etorra jubilauta ondo biziatzea. Bai hori pentsa. Oso posi. Egun ero jai bezpera. Gozen datzaldean lan, gaubian fiesta. Badaki, zemat urte dago zen? Zemat urte Isidro? Izan. Lau. Bost eiteko, 85. 85 eiteko? Bai dator urtean. Hau da, apetitua gasuna. San Isidro egunean, cumpleaños zan da urte betetzea. Ignacio, gure San Isidro! San Isidro! Aietzien amabosta! San Isidro! San Ignacio, San Isidro Labrador. Basan eta reneuna. Zuek asteo santuetaz ez dakizue. Ez dakigu, Lehenit egin nun lan, goxa, arrasti eta gaba. Goxa eta arrasti gazea, ailegetan. Baina guk lehenin bihar, zuei jubilazioa eta pensioa pagatzeko. Gabeko lana. A cotizar! Zuek danak earki bizitzeko. Gabeko lana, gabeko lana ez. Tira, eta trabakuan pabirentzat sorpresatxo bat prestatzen dugun bitartean, basora bueltatuko gara. Gure Aramaioko hirukoteak perretxikoak bilatzen jarraitzen du. Ontxo, hemen? Han, saltzak. Ziza hori. Hauek ez dira azpi bizarrak? Ez, ziza horiak. Ziza horiak? Bai. Saltxa perretxikoak? Saltxa perretxikoa. Egin duzuen oizpaiz saltxaren bat hauekin? Ez, nik ez, saltxaik ez. Bat ez beholan gixau da zikatzen itzi eta gero gixau da botatzeko. Eta gero bai gibel urdeinakin da holan igual nahazkia bezala danak batera zatitzu eta eroko eta artian. Da gozuak eratzen dira. Bai, modu batean ala bestean oso goxoak dira. Ziza horia ala saltxa perretxikoa, perretxikoen artean ezagunenetakoa da. Uda eta udazken aldean aurkituko dugu. Pinudietan eta ostozabalen basoetan. Pagadietan eta aristietan bereziki. Perretxiko bikaina den arren, askorentzat ez da ondjoak bezain estimatua, eta batez ere gisatuak eta saltxak egiteko erabiltzen da. Bueno, saltxa egiteko edo revueltoa egiteko hartu beharko ditugu, ezta? Hartu zeue. Venga! Ze, Erik? Zuk ez daukazu biltzeko asmorik, ala? Horren artean hartuko dago, ez da zenak? Alpertu, egintzaigu, Erik! Tranqui. Hauekin gertatzen dena da garbitzeko lan handi ematen dutela. Bai, bai, lan handia. Da nik aldala basuen garbitza ditut. Da gero horbelakin kirtena tapau. Pistarik ez usteko? Horre biltzen naiz ni, tapetan da... Andere denpori dauko horretakota. Gero bestelan etxian lan handuxe dauten da garbitzen. Bai. Aizue, gauzatxo bat. Horratzean zinta arroxa bat dago. Zertarako izango da hori? Deskuitan basa bat emateke ongotokin bat marketako, ero... Bai, Nik ikusi zendotor lan. Zinta islantea jartzen du jendeak? Bai, oindala gutxi oletan ikusi nauen, arramatxo danak, ongotoki danak, markaute holan zintatxo bateaz. Bai, Lotzagarrixe. Bai. Hau ez da ez ekologikoa, ez ezer. Ez. Danok hasiko baina hortan, ze izango litzaken hau. Badaude beste bide batzuk. Bai, oin GPS-iak eta danak initzen da, ez? Baina, bueno, nik oin arte ez dute ikusi olako, eta hori izango igual nausi batek, ez dakila GPS-ia erabiltzen eta holan ipitzen dauela. Eta zuek ez duzue GPS-a erabiltzen? Nik ez dute biltzen. Kotxean ez da? Ez da kotxean beha. Baina normalien ez da asketan, urtetik urtera, tokixek. Ez dituzue ontxotokiak azten. Ez dira azten, ez. Buruan aukibida. Ez da bolako GPS-ik. Burua ondo ukizkero, holan gaina burua landin biozu bestelan adioz. Burua da GPS-erik onena. Batzuetan tokatzea, mekauen amintxe zan bada, horre biltxeza topau ezin ja, baina... Bai,
Baina zerbait erabiltzekotan, burua ala GPS-a? Zintarik ez. Aizue, egingo dugu deialdia hemendik jendeak horrelako markak ez usteko? Bai, ez da izela olakoekin. Burua ibili da iziela. Hori da. Hiro eta zuk, balduzu GPS-erik. Bai noski, eta eneuke salduko nire narrue baino merki hau. Ze honako lautaretan pinudi bat zartze zehinien, eta pinu guztiek bardin-bardinet iezenien GPS barik jai dau. Eta zuek, erabiltze alduzue GPS-a. GPS-a? Hemen, haikoak emuskun hemen barruen. Eta ja badoa gazteu ez, gugaz fuera de kobertura. Nik itxiodes markeute lekuek, han bertan ez, Hemen bat leku perretxikoena, handik distantzitxoanan, hango zuaitzari, eta hartu terrameari ona boronpil boitatxuk eman. Erik, eta zinta izote da bela eta ez joan horre igual perretxiko patzean, ze igual behi xingo direz, errautze potoitu zela eta handa bate. Descansa en paz. Osea, que... Logikoa, ongoa da belekoena zara beti-mitea. Cuidao, que hay hongos. Aquí. Joder, pues ya está. Estepanik, ez da. Azten bat agarratana pinturiak ez, nori zintuzana hori pauak eta arbolak eta pintu. Ibarrola mendi. Ibarrola mendi, bai. Ibarrola, no? GPS, pizza, eta zoeneko pizza gurean umiak, joni horrela eta. Aite ekarrizu pizza bat. Pizza pratiko da. Pratiko eta hori. Nik ez da probo dino, Abitu dino ez duela probau, Ba, jaun Andreok, iritsi zaio Pabiri pizza probatzeko ordua. Isiltasuna, favorez, isiltasuna. Urrengo platera neonek aurkeztuko dizuet eta. Hori bai, zuek ez dezue probatuko. Urrengo platera Pabintzako da baki. Pabi, bai. Bai. Pizza! Zutzeko bakar-bakarri jateko. No, buen dio! Bai. Pizza honek gure espezialidadea dauka. Agarikuz, pizboruz. Alegila, txampiñoia! Mundu guztin jateko pizza eta zuek, Zazpean nahi guzak, seguramente bate jangoan. A ver, Fabi. Garri soka bat, urkitzeko. Ez. Venga, pizza per Pabi. Pabi. Dizean hori. Igon Starloa. Italian 10 urte bizitakoa. Mundiala, zenbat pizza jango dituenik. Munduko txapelduna izanakoa 2003an, pizza janda jan. Bate, asidente matengo zan da. Bestela. Jateko, Pabi. Bueno. Eskuaki, eskuaki. Hola, tak, hola. Ara. Claro, ba. Honek ondorio atxakazak? Ondorio ez, zeitun komunea, gomerko zuen baina. A ver, pizza dog. Pizza dog. Nire lagun batek esaten, Pablo, esto como la mili, está caliente adentro. A ver, Isidro, Fabi, ze iruditu zaizue? Uste baina asko zobia, zan egia. Benetan zan da? Benetan zan. Kasik, guzturu behiatina perretxikoa baina, txorixoa eta jago egonek. Bai, bueno, nik egina buru sartute, gu euskalduneko zek eusko zamarrak. Bai, batzu bestia baina. Bakotxak beren zerbait gordein behar. Isidro, gustoa, Isidro, gustoa, da, Hombre. Pizza gaten. Urren urtean bakaziota Italia junga. Bueno, orduan ondo, ezta? Vale, venga. Etxeako nahizue, beste take away, eamateko etxeako dozen erdi bato, Ba, kaja, Bueno, gozatu pizzakin, Venga. Isidro, la pizza. Mamma mia, Isidro. Ba, astondo atarrak pizza jaten utzi, eta Aramaiora bueltatuko gara. Ea gure gabonetako saskia perretxikoz betetzen dugun. Amanita muskaria da, omen. Haze kolorea hemen. Bai, ze politxe da zen. Amanita muskaria. 2, 3, eta hemen beste txikitxo egat. Hemen 4. No politxe dau. Nerea, hauek gustu ematen dute ikusteko, Bai, oso politxe die. Ze normalean hartzeko, zuk ez dituzu hartzen, ezta? Ba, hartzeitxut, Hartzen dituzu? Zertarako ba?
erakusketa jarri biotenien, toketa jatartzie. Erakusketa jartzen duzu? Bai, urtien behin itxen dute jubilauen egunien, egoten da artisau asoka, eta nik erakusketa jartzen dut, perretxikoena. Ara. Eta manita maixen oso politxe gelatzen da, kolore gorri-gorrixekin eta oso politxe. Naiz eta jangarria ez izan, kolore horrekin biztosoa geratuko da. Bai, eta jentia atentzio asko diketantzo perretxiko honek koloriagatik eta. Eta erakusketaren asuntu hau, nondik dator? Ba, lehen osaba batek ipintzen hauen, eta hasi nintzen ni jartzen, eta ja, banoi urtero, 10-15 bat urte. Erentzian jaso zenuen eta... Ba, hor nabil. Pentsatzen dut prestatzeko egun gutxi batzuk izango dituzula. Bai, normalien hastien hartu, asteazkenien ero hasi eta larun baterako, aste hori zeten da... Gogorra. Gogorra eta ba hori, ez dakizule ze egongo dan, ze beti eguraldiaren zai eta ze... Eta normalean zenbat perretxiko mota biltzen dituzu? Ba... Takitz, baina 20-30 bat. Hainbeste? Bai. 3-4 egunetan 20 desberdin lortzen dituzu? Bai. Baduzu meritua. Eta Nerea, baduzu anekdotarik. Norbait joan altzaizu galdera edo komentario bitxirin batekin? Ba, behin asokan, etorri zinolan kanpotar batzuk eta aber amanita muskari hauek nun hartu nituen. Nun? Oin erosi lekutaldaz, ez bestik ez dakit baina hori, eta jo, aber emungo nutzen. Zontzen, emon, hartu, urosun danak. Zertarako nahi zituen? Ba, algun viajein bizauela zausten berak, horrekin. Ah, bai? Eta egiz, zehingo hauen, baina erun zauen danak. Zehose bazekien horrek? Bai, zehose bazakixen. Eta eman zen izkion? Bai, danak eraman zauen berak. Pozik bera? Pozik guai zan. Nerea, eta ba alduzu erakusketako argazkirik? Bai. Erakutsiko? Bai, erakutsiko zuet, a ber. Ostras, gorri horiek muskariak dira, ezta? Muskariak. Eta horre mutentzo kolore, politxe. Kriston kolorea. Hor perretxiko asko dago, Bai, beti pentsetan dugu ez tala ongo, baina gero azkenien maixo eteteko lain egoten da. Aizu, ez gorde mobila. Atera, argazkia? Bai, hon politxe da baina. Oso polita. Egia esan, amanita muskaria perretxiko polit eta ezagunenetako bat izango da. Baina baltzen egiten adibidez, Aita Noelen kolore txurigorriak amanita muskarian eduki dezakela jatorria? Ba bai, teoria honen arabera, Aita Noel Siberiako xamanetan egongo litzateke oinarriturik. Eta badakizue xaman hauek ze oparitu ohi zuten? Hoixe ba, amanita muskariak. Teoria bat besterik ez da, baina aizue, guri gustatzen zaigu. Aizu Nerea, urrengo demoraldirako agian fitxatu egingo zaitugu, gure aditu moduan? Egongo di beste batzuk, hobiek. Ba egia esan, gure hiro baino berik ez dugu topatuko. Aupa, hiro! Ea, trabakun urrengo plateraren perretxikoaren inguruan ze kontatzen digun. Oin probatuko dugun platerra, izena jarri hotzau, arroz estitxua, susa hori eta idiazabal gaztarekin. Hiro? Bueno, bai, susa hori je. Kantarello Stibarius, saltza perretxikue. Nik uste dut, onguekin batera, munduko perretxikorik ezagunena dela. Zehaitik, ba urtetan dau, pagodietan, aristietan, pinudizietan, da eroselekuten. Beti ezetasun pixka bat dauen lekuen. Eta gainera urtetan dau, bai udabarrezen, eta bai udago jenien. Horregatik munduko perretxikorik ezagunetakoa. Honegin. Hoi, ari bat sartzen zaila askotan, eta gero lehortzen jarrita, ez? Hoi, zertako lehortzen? Honek zigetu, birrinju, da saltzarako erabiltzen. Batez be baserrin jotan. Pabi! Pizza hau baino asko zobiek, Oso. Asko zobea. A ber. Ba, alde harrekoa da pizza. Ez deko zer ikusiri babe honen pizzagaz. Beste pizza bat igual nahi joan. Pizza itxikan, detorrena. Bertxikoz. Beste pizza bat, Isidrotzat. Ez dut uste. Astondoak. Saltxa perretxikoa. Hau zuen perretxikoa da, saltxeroa, zatezuek, saltxeroa. Bueno, saltxeroa. Dios. Zue bai bizi. Bizi seguramente izango zak hilarte. Hoi, seguramente. Vamos a vivir hasta morir. Egi boro bileik ez dut aspaldi nahitu. Oain, hile arte emango deun lata, emango deun pelma da.
Aldan bitartean bai. Bueno, 84 urte, Isidro. Bueno, 135 bat biziko hau seguruna. Hola bizita. Angel, bai alemunien esan ontzien, Igual sesologoak igual eukingo dudila etorkizune, Sesologoak ez da. Angenia pastilla gartzen eta hola. Guk ez ditun behar ezebez. Guk gazteak igual laguntza danaz, Hablar menos y hacer más. Ya lo creo. Guk ez dugu behar sesologorik esan ontzien, Ez dugu behar sesologorik. Si no es por algún picor, esa zona tenemos olvidada. Hango ez aldan, zelai, herri dauzailean. Bai, hor da. Aregin jarrasko joko, Bai, argibiliak. Marka errazkoak, inda. Bai. Gusto jatzete. Kope. Zelai, herri dauzailean. Izan dagoa, baina markaz... baina markazko, oain ikan, hor zeitzeie markaz, ikeindako markak, Eta hipertxiko zalia laiz. Bai, jaten bai. Bilatzen, bilateko, robilloia bakarrik. Robilloia? Bai, hemen asko zio, robilloia asko da, hemen gure parakien da, baina gaurko bariade hau. Zer da zailagoa, 1 kiloko harria jasotzea, edo parea kilo ontxo beltz jasotzea? 1 kilokoa, berta dabilenak, ez dago, etxok sentitzen, 1 kiloko ez dago argie. Da 2 kilo ongo, biltzeko asko bilio. Asko bilio behar da. Da jakin, da esau dut gauz asko. Nik nahi 2 kilo ongo hartu, 1 kiloko harria jasotzea baino. Gizadune daukan indarra, Dios, oida, sasutia gara honek. Ipa ibok ezazoi hemen. Hemen. Horrek egin balio dik horrek. Bueno, ondo pasa, Eskerrik asko. Vale, bai. Etxezaziko basoan ez dugu 1 kiloko harririk altxatuko. Baina 2 kilo perretxiko bildu, errex. Mutilak, behitu zer dagoen hemen? Bai, perretxiko kuriosua. Kuriosua, bai? Da zatarra, baina elegantia, jateko. Zatarra baina ona, Bai. Zer dira? Saltza perretxiko beltza. Saltza perretxiko beltza? Bai. Kantareluz, ez dakit, kornuko poides, o zeo lolako da. Ander, denak dakizkizu. Perretxiko berantierra da saltza perretxiko beltza. Udazkenean ateratzen da osto zabalen basoetako leku ezeetan. Batez ere, pagadietan. Ez du jateko itxura honik. Marroi beltza baita. Trompeta edo inbutu forma du. Erdialdea hutsa eta hutsunea oinalderaino heltzen da. Ez du usain askorik, baina jangarri ona da. Gazteleraz trompetas de la muerte. Trompeta de la muerte, bai. Hori da. Zike petzai zelako izena dauzkan, da alata goztiz be ona ba. Erik, izen hori jartzea ere. Bai. Trompeta de la muerte hori be jateko ez dakiz ba. Txuri eta izena eskaxa. Hartuko ditugu edo zer? Bai, hartuko itxo, bai. Erik, orain hartuzuk ere, Bai. Ander, zu omen zara taldean perretxikolari finena. Zein da sekretua? Bueno, sekretu asko dauz. Eguzki behixa, izatia, goaldea behira, zuaitzak ondo zautzia, korostixak, korosti ipurdixak eta ondo behiratu, arantza ipurdixak eta... Geixena zuaitzak, ez? Zuaitzak, onjoi asko gustatzeako variedade gotia, danetik apur bat. Aritza, pagua, urkixa... Alegia, asko laguntzen duela zuaitzak ondo ezagutzeak. Perretxikoak non dauden jakiteko. Hori da. Aizu Iro, eta zein da basorik onena perretxikoak topatzeko? Basorik onena izango litzeke zuaitz desberdin gehien deukezena. Da zuaitz horiek sasoi ero edade desberdineko badira hobe. Ze perretxiko batzuk urtetan dabe zuaitz gaztiekin. Eta beste batzuk urtetan dabe zuaitz helduekin. Oin, Angel, nik galdera bat joku bat. Bota. Zeo zerreitzen guk basuen perretxiko eugeritu daiten? Ba, esango nuke guk gehiago egiten dugula. Basoan perretxikolariak ugaritu daitezen. Erik, Ander, asko etortzen altzarete basora. Basora, beti basuan. Perretxikotara? Daneta, perretxikota, kasan, ainiketan... Eizan ere bai? Bai. Eizan... Biak? Bio, bai. Eta zen nahiago aukeran, perretxikoak ala eiza? Bueno, bixak. Igual ni gehiago. Bai, Bai. Zu, Ander? Ni perretxiko aldin badau alegintzen naiz aprobetxatzia, baina bixak. Penia da, eiza eta onjo sasoia, hortxe, batera izaten da, eta horre biltzen naiz askotan
nora joan ez, baina, bueno. Pena aukeratu beharra, Pena da. Ander, bitatik perretxikotan zuzara honena. Baina izan, zein da honena? Honena? Bueno, hau olio horretan ibiltzena da, ni batez be basordutan da. Bakoitza bere esparruan? Onak ez daz. Hori da, joen, ibili, eta dauenien, botain bier, baina onak. Ez nien suerte bada, perretxikotan bezala. Perretxikotan be askotan joateza da, egun batzuetan ez duzu aurkitzen da, beste batzuetan bai, da, izan be antzea. Zer mozko denboraldia izan da urten izan? Oila horretan, Erik? Ondo. Ni denporeak ez dauke, baina ondo. Eta basurdetan? Hobeto ibili gare beste urte batzuetan, baina ez gabiz txarto. Ander, igual urtero esaten duzu, aurten ez da urte hona izan. Ja, bai. Betik horrengo urtiai begira, ez? Aber horrengo urtia hobia dan, baina, ba. Bueno, trompeta guztiak hartu alditugu? Bai. Ostias, behitzen hau. Ondo begiratu, Basurdeak errez ikusten dira, baina perretxikoak... Basurdea ondo eskututa egoten dira, Baina horiek entzuten dira. Zuna, ateatzen dira nian bai, baina lo dauzenian ondo eskututa egoten dira. Honek ondo jakingo dago, honepe. Gaurkoan perretxikoak behintzat ez zaizkigu eskutatu. Ez hoxe? Trabakuko bazkari mikologikoari amaiera emateko eiza eta perretxikoak uztartu ditugu. Eta protagonistak saltxa perretxiko beltzak izango dira. Urrengo platera, usokumea eriotzaren trompetakin. Iro? Bueno. Oin jambion perretxikue, pagodizietan urtetan dau, toki freskuetan, da leku eseetan, ere umeletan. Ni deituko noskizo saltza perretxiko baltza. Erderaz, bai, izen celebri edoko. Trompeta de los muertos. Zarrak esango lokie, pentsetie be, hau perretxiku jangarri dela. Jaixue eta ikusiko zue zelako derra dan. Apairo! Alare, izena jarri zionare, alu xamarra izango zen Trompeta de los muertos. Nik espero dut oso goxua goti ez, itxura bintzat oso zatarraek. Ja! Itxuria baino guztu gozoa deko. Eskerrak guztu hobia dakan, itxura baino. Oso. Bueno, hemen muerto dauna da usakumia, hoi bai. Muerto daula. Oain serio garrita, aurtengo udazkenaz zen buzko udazkena izan da perretxo dago? Bueno, nik esango neuke, hemen gu bizigaren Euskal Herriko kantauri isurialdien nahiko ona izan dela. Bai. Baina hemendik kanpo, batez be gure bealdeko auzokuek eta oso txarra, 0 patatero. Nik argi pasait programa grabatzen egin, eta astondo atarra egin, eta kategori pasadiat. Bagi zemat estorbu eguan, bagi zemat perretxiko zapaldu eskuan. Etxian gauza bera esaten. Baina jende kurioso eukidio programan. Ake rodoleo, nola metalero horiek, zuhiltzaileak, sexologuak. Denetik izan dira? Jubilauek, asti ezarrak, baina gehienak izan dituk persona honak. Oiek. Hori da importantia. Bakik norrestan hain... Zein. Etxakizapa. Ondo pasan ez programa grabatzen. Oso ondo. Bai? Oso ondo. Un 10, 11 bigual. Batetik amarrea 11? Bai. Gero, egoten du, esagera bat, txapela kentzekoa. Hau ez du txapela kentzekoa, hau du txapela imintekoa. Imintekoa, kantzeako barik. Eta ze guztu egun zuei behira? Zer, ez dago dian. Danetariko egongo da, baina, bueno. Datorren urtean berriz? Hombre. Sekadorera joaten ez podo zapai. Joendan 3 bat orduen, gukin jogun izan da jan eta edan. Da guk jan eta edan eiteko... Eta hitzein. Bai, hilarrei. Mikelek eta bere taldiek lan hain bihar izan dabe. Mesedez, txalo bat eurei. Esaten dan moduan, hau bazkari puska, hau da uda azkenak, beti daukon usta, irok perretxikuak, baditu badauzka, ta orain egingo dut, alako purrusta,
Irentsido guzta. Eriotzan trompeta, irentsido guzta. Ba, egia esan, primeran bazkaldu dugu trabakoan. Eta basoan ere primeran ibili gara gure Aramaioko lagunekin. Uzta jaso eta etxera joateko ordua da. Hirukote! Bai. Bazoazte, ez da? Bai. Bai. Zemuz joan da goiza? Bueno. Gabonak izateko. Gabonak izateko saskia desente bete duzue? Bai. Bueno, Erikek nahiko hutsa dauka. Bai, baina bueno, danon hartin zozinga. Erik, hauek zu baino azkarragoak dira perretxekoak hartzen. Ni gorti lokartutan ari. Oia horretan ez dakit, baina perretxekotan hau ez da zure demoraldia izan, eh? Ez. Nerea, saskian dituzun perretxeko guzti horiekin erakusketa bat antolatu zenezake? Bai, zio zerringo gendun, hauekin be. Aizue, eta urte zaharretako afarirako ere badituzue perretxeko batzuk, eh? Bai, probatzeko baina bai. Bueno, urte berriari eskatuko diogu urrengo demoraldia... Obiedan. Bai, eskaturik, Baina importantena basoan ondo pasatzea da, ez da? Hori, basoan ibiltzea eta... Eta gainera, argazki polit batzuk ateratzen baditugu, fenomeno. Bai, gero ikusten joateko. Jo, eze perretxiko politxatu duten da. Nerea, bukatzeko argazkitxo bat egin beharko dugu, ez da? Nik zuei aterako dizuet. Bale, gozo ondo. Eta filtroa perretxikolari. A ber, holan. Ea, elkarrekin jarri. Patata esan biharrean perretxiko esan bikau. Ideia, ona, Ander? Ea ba. Perretxiko. Berriro? Perretxiko. Listo, hor duzue. Bairukote, urte berrion. Berdin. Baina urtea eta demoraldia agurtu baino lehen, trabakura hueltatuko gara. Bairukote, zemuz bazkari mikologikoa. Oso ondo, ni neutzako oso ondo egon da. Ekologikoa, biologikoa, mikologikoa, eta hobena pizza. Pabe? Sorpresa arrasko hartu du pizzakin, Pabik. Baita Isidroke. Etxe. Iro, nahi joa beste hau. Bueno, geu guztatuko nahiz, gero arte, Bai, Angel. Urruga betarri. Iro! Perretxekuta alua. Noski? Baina, gaua, noen? Horretarako sekua dau. Hotzaitek? Hori iztok arrazoie perretxikotan eskueteko. Bator! Oain? Noski? Datorren udazkeneak utziko diako, Aurten ikesiok, zozer? Bai, zoze bai. Perretxiko guztik jangarria diala. Baina batzuk, behin bakarrik. Orduen, asko ikesiok. Datorren urtera arte. Datorren udazkene arte. Aio, Iro! Agur! Bueno, ni bitartean gintoni bat hartzean. Kaixo, gintoni bat favorez? Perretxikoetaz gauza asko esan daitezke. Batzuk esan ditugu aurtengo udazkenan, Beste batzuk esan gabe gehatuko zian, lasai. Datorren udazkenean esango ditugu esan beharrekoak eta. Bitartean, ondo bizita, bizitzaz, disfrutatu. Ni zeretuko nahi bintzat. Aio! Ez da eta erra, Erro!